Eskerrik asko, gabe bat bentsate utzi dau, lorik egin bai baina amenga. Eta, bueno, hoxe, eskerrik asko gunik segi etxen dau. Eta hone mandatu gazir izenak emoten azkaneko, no? Momentu nari nien ganin gontzeuek. Erarte. Bueno, berak izan da emorun esereik gunik aurre etxen da bela azpimarratu. Gaur belotan gehatzeko gombidea penarela, bizarro gai, eta aguantaten duen denbora guztin. Eta ez da animata, ba, ia, animateko, da ingurukuk animateko. Aber, aukuni handitzen duen, eta bako txinga usabe xaua lortzen duen egoti hemen, eta jente de xaua. Eta, ohar bat, ontxe argazki xatateko, subire altzateko, ondi honez, abizaren da benin. Hori berezan truko bat etorten izenin bat zure juteko, baina jak egia zipari ukitu zizkun hori, ba, bueno, aprobetxango bentsat argazkixe, eta hoxe dugu, hau txak izumot nahi.